Kaixo, Jon. Kaixo, Bieni. Zer moduz? Ondo, posik. Ondo. Azkenan lortu dugulako Hori. zita hau, hainbeste atzeratuta gero. Durango ezagutu gineaz, Durangoko azoka eta Jon Agertxe sarritan irakurtut eta okaino bada programez egotea. Niretzat da, oso. Jon, ezagutuko ez naga, hau bezu bizitzaga, zergatik puntako aldaketa hori. Kasualitatez egia esateko, oitu ni basoriko naiz, zeuk esan duzu, 25 urte edo pasatu nituen, basorin bizitzen, lehenengo karreran egin nuen, Euskal Filologian ondoan, Deustun, Bilbon. Eta gero, enteratu nintzen Gasteizen zegoela beste karrera polit bat, heziketa fizikokoa, IBEF. Hala jo nintzen egitera, beste 15 urte pasatu nituen Gasteizen. Neska laguna ezagutuan, hasi ginen etxea bilatzen Gasteiz inguruan, gero torruna, etxeen presioa dira, atzera botatzen zaituzte askotan, ez? Eta arbizuna bitu genuen. Kasualitatez, baina oso posiblago, oso gustora, herri majoa da. Filologia egin zenuen, heziketa fizikoa esan duzu bezala. Ez zenuen doktoraruntza ere. Bai, doktoraruntza egin nuen Euskal Filologian. Gainera, nik asko maite nuen gai bati buruz. Dialektologia gustatzen ditzaidan asko, nire herrian Basaurin ja azken euskaldunak, azken betiko euskaldunak baino ziren gelditzen, atzo agure batzuk, ez? Eta horien euskera jaso nuen. Nire herriko euskeraren azken lekukoak hartu eta ikerketa sakona egin, danak bideoak grabatu ere bai, eta bideo bat tesi doktorala izan zen niretzako. Izan zen lan bat, normala tesi ere arroio bat. Eta, egin behar duzu doktore izateko, baina nik egin nuen oso gustora lan hori. Eta horri esker gainera doktorea, ez? Dotorea ez, doktorea bai. Bueno, doktorea ere bai. Eta suposatzen dut, horretuk etorriko dela idazlea izateko goina hori ez. Ez, behitu. Hori ere nahiko kasualitatea da. Bizitzan gertatzen dire, patuak eramaten zaitu alde batera edo bestera askotan, ez? Ni oso gaztetan hasi nintzen bidaiak egiten, hori bai. 20 urte bete baino lehen, irabazten nuen dirua, euskerako eskola batzuk ematen dituen, nekin ez ere egin diru horrekin, bidaiak egiten hasi nintzen, eta bidaiek inspiratu ninduten idazten hasteko. Ez da izan txikitako saletasun bat horren txikitatik, oso literatura salea eta nagusitan idazlea esan nahi dut eta hori, keba. Hainbeste bidai egitea munduan, hainbeste gauza desberdin ikusteak horren bultzatu ninduen, horri inspiratu ninduen idazten, eta horrela zein nintzen idazten. Apur bat kontatu, zeuren begiak ikusten zuten gauz berri pila hori ez. Hori da. Hori dana pilatu egin zitzaidan barruan, ez? Nik ez nituen bidaiak egiten gero kontatzeko egiten dituen mundu ezagutzearren. Baina azkenean nonbaitetik atera garzen hori dana, ez? Eta bidai liburuen bidez atera esan. Nire lehenengo libura dena dira bidai liburuak. Batzuk dira kronikak, bidaien kronika, eta beste batzuk dira bidai horietan, errealitate horretan oinarritutako fikziozko lan. Eta zergatik kronikatik eleberrietara, zergatik eleberrietara badituzu. Bai. Aldatzearen. Hasieran idatzi nituen, ez dakinik, 5-6 bidei liburu, gero aldatzearen egin dituen ganberrada batzuk ere. Ez da egite ezagutzen dituzun ostegunak, ostirala, larunbata. Horiek irakurri. Hori behar bada, edaki institutuan edo irakurriko zenuen, nik euren espero, baina kasualidades, institutotan kriston arrakastok dizuen ostegunak batez ere. Baina irurak irakurri
Irakaslea behartuta edo nahita edo... Begira, hau esan behar dut, ostiralak behartu zirezela, baina beba, ostegotako eta lagun batak, nire kasa, lehezio lagun batak, olen zegotako eskaitu nun, oban dela urte batzuk eta irakurri nuen gara. Eskertzen dizut. Nobelen aipatu duzu. Eta gero, Ganberradori idatzita gero, ja sartu nintzen novela munduan. Larun bata berez novela da, ezta? Baina, novela da. Gero, novela beltzean sartu nintzen. Eta honez gero, bada maila, ez dakit, 10 novela beltzetik gora. Azken urteotan horretan zentratu naiz, oso gustora nabil. Irakurle moduan erasko gustatzen zain novela beltza, eta hor, gustora nabil. Zergatik uste duzu euskal literatura batez gaztentzat beti eduki behar dula. Ezagite nire sentsazioa beti eduki behar dula belitz puntu bat. Hori, gai labana ez dakizu. Guk idazloak egin barko nuke idatzi eta kito. Hori da? Idatzi eta kito, alik eta ondoen. Nik novela, nire bide liburu, horrengo novela beltzak, nik ez dut inoiz idatzi gaztengan pentsatuz. Bi kasutan, bi aur literaturako bi liburu dauzkat, arrezen dirantz eta beti paranderantz, eta bi bai jakina. Idatzi ditu dela umeengan pentsatuz, 10-12 urteko umeengan pentsatuz, baina bestela idazloak egin barko idatzi alik eta ondoen. Eta gero hori, gaztei bideratzen bazai irakurtzeko, euren irakasleek edo egoki ikusten dutelako, primeran. Nire ustez akatza handia da gaztengan pentsatuz idaztea, gure literatura, euskal literatura izan behar literatura oso-osoa. Heldu literatura, gazte literatura, literatura dentarik, eta gai guztiak literatura osatua eta osoa izateko, ezta? Gero, beste kontu bat da, Euskal Herrian nortzu dakite ondoen euskeraz. Nire adinetik gorako jendeak normalean ez zuen aukerarik euki euskeraz ikasteko umetan. Zue bezala, zue gazteo, euskeraz ikasi duzue, ondo irakurtzen duzu euskeraz, oituta zaudete umetatik euskeraz irakurtzen, jende nagusia ez da asko kostatzen zaio irakurtzea euskera. Baina, abantaia duzu filologiako karrera edukuta ez? Hori bai, baina karrera ez fiatu, ez pentsa. Filologo asko zuen karrera amaitu eta oraindik gogoratzen naiz, euskeraz nahiko justu zebiltzen da, ez pentsa. Ezik eta fiziko karrera bezala, pentsore fizika eta fiziko kriston kirolariak. Hor, batzu deretari zegoen, ez da? Eta ezik eta fizikoa jaurun zara lanean edo? Bai, bitu. Tituloan neukanez, aukera sortu zen Gasteizen, bertan, UPU-en unibertsitatean, ez da, EHU-n, ezik eta fiziko irakasteko magisteritza eskolan, kirol magisteritzan. Aurkeztu nintzen orkestearen, orduan diruz neko justu nenbilen, eta eman zidaten plaza niri. Tituloak eta lako roia bariuskan ez da, eta de repente hor suertatu nintzen, eman dituen eskolak 3 urtetan, baina nekatu nintzen. Azbertu nintzen, esan nuen, hemen ondo nago, ondo bizi naiz, baina pizkal lotuta ere sentitzen. Nik orduko denbora nahi nuen batez ere libre egon, askatasuna eduki bidaiak egiten jarraitzeko, nahi nuenean, eta ez beti justu oporraldiko hilabete terdi horretan hori gutxien iruditzen zitzaidan. Eta gainera zitzaidan gehiegi gustatu unibertsitate giroa, irakaslego mailan, hor zeuden taldetxo guztiak eta mafia guztiak eta porrotak eta bideak eta alkari zorratzea ez zituen bat ere gustatzen. Bai, eta trepa gehiegi zegoen hor, eta pelota gehiegi, eta naskatu nintzen eta zara, pikuta, horrela, alde ginuen, utzi nuen lan hori eta apustu egin nuen, aber bizien iteken idaztetik bakarrik. Eta ondo aterra ziztidan apustu. Zore gutxi goera bizan zen, mende aldaketan, 2000 urtean edo hartuko nuenik erabaki hori, eta horrein arte, baitu, idaztetik bizinez, eta oso zoriontzu nago. Hogei, esango dira
gara operako abeslaria bazagela. Ba, jende asko ez du ezagutzen dira alderdi hori, baina ni musiko izan nahi ezer baino lehenago. Zergatik ama behartu ninduelako umetan ja 6 urterekin behartu ninduen musika ikasten. Orain lenguaje musikala esaten dena, lehen solfeoa zan, solfeo ikasi nuen, akordioia, pianoko karrera egin nuen, kantuan sartu nintzen. Ez dut inoiz, ez profesionalki landu hori, ez ezer, baina hor egon da, beti. Eta kantatu ere kantatu dut, kantuko karrera normala bere egin nuen, hor Gasteizko konservatorioan, gero Bilbon, eta opera kantatu dut urte batzutan. Urte askotan Bilboko opera koruan, gero Iruñako opera koruan, Zorei Nafarroan bizi naiz. Noizean gainera usten didate bakarka kantatzen zehozer, kontzertu batzutan, eta partikino, paper txikire bat ematen didate operaren baten. Eta horrekin ere oso zoriontzun da, oso asko gustatzen zait. Hemen galdera esperimentalak egitea gustatzen zego. Egitea baina gehiago planteatzea. Eta da, konposatuko zenuke zerbait bakarka zure proiektu gisa. Konposatu musikaren bat dezu. Nera bezarroan eta purroan nagusiagotan egin nituen honako konposaketa batzuk. Oso hunkigarriak oso lan, baina gero konturatu nintzen kakaba zirela. Orduan, gero berriro entzunta, musika oso simple, oso errez, oso hola eta baztertu egin dituen. Uste du grabatuta guzti egin dituela, pianoan jo, doinu horiek eta horrela. Baina, musika munduan nahiago dut interpretatu beste batzuk egiten dutena. Konposatu, horretarako daukat literatura, ez? Baina, mila esker, etortzea gartuko benetan. Mila esker zuri, interesagetik, eta parkatu inbeste luzatzeagatik. Bilateko niego, gozo handi bat gure ikusleei. Jakina, zure milaka ikus behirez. Agur!